saio honetako azkeneko taldea ezagutzeko momentua ere, euritan dantzan datoz hauek, beraiek bakarrik prestatu dute koreografia, hemen dagoeneko baten batzuk oiuka ere hasi dira, izan ere uste dut hauen jarraitzaile fidel horiek gurasoak direla baita ere, animo asko eman dietela, eta gu ere deseatzen gaude euren ikuskizuna ikusteko. Zuek ere bai ez da, bai ala ez? Bai ala ez? Bai, bueno, hortxean indartxu hartuko ditugu, taula gainera etor daitezen, etxalo bero bat eurendako. Apa, kuadrilla! Bueno, zenbat oiu. Opera nau gaur inork ez nau geldituko egungo lau egunari bihurtu nahi do jokoa gogoa dekoteta kale herri zen ez dut inoren baimenik die dantzan azten nazie dantzan kalie dana begire Kalie eurize da Venga, txaloie guztiok! Eurize da Zapara dagoen kipera tarkatu kaputxikoa Azki sentitzen da guzti Zaurtan dako kipera Zutu zein ilunea Artin barez jauzen dire Kalie Euritan dantzar Kalie Euritan dantzar Kalie Venga, txaloie! Menos! Eta erropa zara Zer gehiago diren Zoriontzu izeteko Joan etorrie Gaure bizitzen laune horrek Ostizen direnea Denbora txarrari aurpegi ona jartzen badaki Hora nabilien Venga, txaloie! Dantzan kalie Dana begire Dantzan kalie Eurize da Eurize da Zaparra dagoen tipera eta saltoko podikoa Azite sentitzen guztie Zaurtan dako tipera Aztutu zein ilunea Artin barez jauzen dire Kalie Euritan dantzar Euritan dantzar Kalie Hori, hori!
Euritan dantzan, oso ondo. Aurrera, etorri. Oso ondo, neskak, zelan jonda? Ondo. Gustora, bai? Bai. Bai, bueno, esan behar dizuet hor backstagean mundu guztia zegoela hor dantzatzen, Zuen kantuarekin eta besten, oseak, oso ondo. Bueno, asko ensaiatu duzu zuek? Bai. Ni badakit ere herriren batean ensaiatu zenutela, ezta? Subijana. Subijanan, zeinen herria da hori? Ainizerena. Beitu, oso ondo. Eta letra ikasteko eta guzti hori zenmuz? Oso ondo. Ondo, erraza? Bai.